Aurten ere, kalera atera gara, udalonen autoritarismoa salatzeko. UPNek berriro ere galarazi du txosnak normaltasunez egin ahal izatea. Gure jaiak bete ezin den hutsune batekin utzi nahi dituzte. Baina etxipenean, erori eta burua makurtu ordez, berriz ere erakusten dugu herriaren zati handi bat ez dagoela jarrera autoritario hau onartzeko prest. Dena prest daukagu, UPNek bere jarrera aldatuko balu, txosnak egiteko eta normaltasuna berreskuratzeko. Bide bakarra! Borrokara! Bide bakarra! Jaiak ere aldarrikapenerako unea dira. Eta txosnak espazio egokia dira sistema hau sostengatzen duten dinamika hegemonikoak berpentsatzeko. Kapitalismoaren, genozidioaren, matxismoaren eta gure inguruan dagoen arrazakeriaren aurkaku, kritikarako eta ofentsibarako espazia dira txosnak. Eraso matxistei erantzuteko protokolo bat duen espazioa. Eta eztabaidaren bidez, sistema honek baliatzen dituen mekanismoak zuzentziaren aldeko apustua egiten duena. Euskarak arnasa hartzeko espazioa bat ere bada. Festagirotik lehen lerroan jarraituko dugu txosnak defendatzen, eta jende guztia animatzen dugu bide honetan gu laguntzeko. Hori da jarraitu beharreko norabidea. Amaitzeko, UPNeri berriz eskatzen diogu herriari entzun diezaion, eta gai honi konponbidea eman diezaiola. Gora Lizarrako txosnak!